Eta tuteratik, orain ikusiko duzuen irudia iritsi zaigo. Zerraldo bat zeraman ikusten ari zareten autoak. Horregia marka guztiak hautsi ditu AP-68 autobidean. Orduko, 189 kilometroko abiadura zeraman pasaden ostiralean. Eta bete-betean, harrapatu du foruzaingoaren radarrak. 600 euroko isuna jarri zioten gidariari eta 6 puntu galdu ditu. Gogoratu, mugatua bat dutela abiadura zerraldoa garraiatzen dituzten ibilgailuek, autobidean orduko 100 kilometro baino ez. Eta lehen esan bezala, 189an harrapatu zuten.